Kaixo, bideo honetan Wiriskwizisekin galderak egiten hasiko gara. Aztertuko duten lehenengo galdera mota, egia gezurra motako izango da. Bai? Lehenengo eta behin aurrekoetan egin duten bezala, adibide bat ikusiko dugu. Eta ariketi hau izango litzateke. 80 zenbakia lehena da, egia ala gezurra. Badakigu gezurra dela. Erantzuko dut gezurra, esaten duzte ondo erantzun dutela, puntu baten mondozte, eta feedbacka da, 80-ren deskomposizio faktoriala, 80 berdin 2 berlau bider bost. Beraz, ez da zenbaki lehena, zenbaki konposatua da. Bai? 80-ren kaso eukidugu, berriro sartuko banintzake, oin 85 eskatzen duzte. Esaten badotzetegia, lehena dela, zangoste txartu dauela, zergaitik bere deskomposizio faktoriala 5 bider 17 dalako. Beraz, ez da lehena. 80 gero 85, oin berriro sartzen manaz, oin 58. Orduen, zer plus emoten dut zau Wiriskwiizisek? Galdera bat editatu dut, eta galdera horrekin aukera desberdinak, ariketa desberdinak urteten duztez. Sartzen zen bakotzian, ariketa berri bat topatuko dut. Eta hori abantaila bata guretzako. Orduen, sartuko gara, ia zelan dauen editatuta galdera, tripetan sartuko gara. Orduen, lehenengo eta behin titulu ipini barko dut, zenbaki lehenak bat, eta gero galderaren testue. Kasu honetan, ipinten dut, almohadilla A zenbakia lehena da, eta almohadilla A hau izan da lehen 80, gero 85, gero 58. Orduan, almohadillarekin doan guztia aldagai bata. Eta A aldagaia gero definitu beharko dut. Bai, aurrerago. Ondoren, esan behar dut, zenbat balizio da ben galdera horrek. Penalizazio faktorerik ez daukagu, badaukagu defektuz bat dator, egia gezurra motako ariketa dalako. Eta gero kasu honetan feedback orokor bat ipini dut. Eta esaten dut, A aldagaiaren deskomposizio faktoriala da, aldagaia A berdin aldagaia B. Orduan B ere bai definitu beharko dut. Erantzun zuzena utzi ingo dugu. Ze kasu honetan, ez dakit A zema balio da ben. 80 izanean, lehena da gezurra zan erantzuna. Baina 11 agertu izan balietz, erantzuna izango litzateke egia. Beraz ezin dut definitu gezurra egia da hemen. Orduan, bera joango gara, eta bitu, hemen dekogu Wiriskwiiziz atala. Normalien lehenengotan sartzen zarienien hau itxite egongo da. Holan topauko duzue. Orduan, zabalduteko, hemen klikatu. Orduan, lehenengo eta behin izaten duzte, erantzuna, answer, zer izango da? Hau egia edo gezurra. Definitzen dut aldagai berri bat, erantzuna, almohadilla erantzuna. Orduen, definitu behar dutez, bai A, bai B, eta bai erantzuna. 3 aldagai horrek definitu behar dutez. Eta hemen, algoritmoan, agertuten jata beti, variables izeneko laukitxu bat. Eta lauki horren barruan definituko ditunik, kasu honetan 3 aldagaiak. Nola definitzen da aldagai bat? Da A, 2 punto berdin, horrela definitzen ditugu. B, 2 punto berdin, eta erantzuna 2 punto berdin. Orduen, A aldagaia definitzen dut horrela. Hausasko, 2tik 100, horrek esan nahi dau, hartuko doztela zenbaki bat, 2tik 100ko edozein zenbaki hartuko doztela. Sartzen da zenbakotzien, horretako bat hartuko doztela. B aldagaia da, faktorizatu A. Eta erantzuna da, lehen interrogante A, zelan dakit nik kodigo hau, nomenklatura hau erabilten. Hau da, Wiriskaseko nomenklaturia. Gero, hemen ikusten duzue Wiriskaz, Gero itxiko dutzuet laguntza bat, web horri bat, non topatuko duzu esan, erabili bat dugu zan nomenklatura guztiak adibideekin. Oso errezak, Eukiko duzu indize bat, eta oso errez mugiduko zari hortik. Ondo? Hori ipini eskero, etorten gara ona bera, eta amaieran aldaketak gorde izango litzateke. Laster, beste ariketa mota bat Wiriskwiizisekin. Barkatu. Gero arte!